Bihar jaiak ospatu alizateko gaur lan egin behar. Gero jaitxetan, danok etortzen dira atera, baina zeinek etortzen da bain montatzera, orduan. Txosnak oraindik amaitu gabe, argiak eta dekoratua falta da. Bose guztia, kamarak eta kaineroak eta guzti hori kalimotzerak, gu pixkat prestatzen dugu. Eszenatokiak ere utxik, terrazak erdixka. Jende asko eratu da hemen, Gasteizen, eta hori festa doan ondo, eta kaja ona baden. 24 ordu besterik ez zaio geratzen Arabako hiriburuari argazkia aldatzeko. Bihar arratsaldeko 6 emango dio txupinazoak hasiera Gasteizko aste nagusiari. Andra Maria Zuriaren jaiei aurten Martxoak 3 elkarteko kideak izango dira, hemendik San Miguel elizaren ataritik txupina botako dutenak. Gorka Ortizi ere helduko zaio Zeledon bihurtzeko ordua. 14. zeharkatuko du jendez gainezka egongo den plaza. Izugarrizkoa, ze lauretan edo, gainezka dago. Etxean egiten dugu, seiretan pizten dugu telebista eta pañueloa jarri. Eta oraindik zalantzan daudenentzat, Ondio dudan gara lagunak eta esaten da, ez dakigu. 331 ekitaldiz antolaturiko egutegia. Bihar Farolen Arrosarioko prozesio ezaguna eta ondoren La Pegatina eta Izerdi Gorria taldeen musika. Giroa oso ona. Bai, irrikitan gaude. Parrantako gozaudenek beraz, eguraldia ere alde dutela, 6 eguneko jaiari ekingo diote Gasteizen.